Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Paris 365-etik Mikel Urabaien etorri zaigu baliabide solidarioen gida aurkeztera. Horren aurretik ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1937an, Ameriketako Estatu Batuetako Flint hiriko General Motors autoen fabrikan beso erorien greba amaitu zen, langileen garaipenarekin. Lantegiaren okupazioak iraun zituen 43 egunetan zehar, lantegi barruan bizitza antolatzeko sistema propioa garatu zuten. Automozioko langileen sindikatua indartua atera zen grebatik. 1954ko egun berean, otsailaren 11an, LGBTI kolektiboko jende ugari hartuko zituen kontzentrazio eremua ireki zuten Kanariar uharteetan. Fuerteventurako aireportu abandonatuan kokatu zuten, Tefia herrian. Ez zituzten soilik homosexualak atxiki nekazaritza kolonia hartan. Alfer eta gaizkileen legeak aurre ikusten zituen beste kategoriatako jendea ere eraman zuten ara. Lan behartuak, jipoiak, funtzionarioekin janaritruk prostituziorainoko muturreko gosea, bizi baldintza oso gogorrak ziren. Homosexualitatea legez debekatuko zuen frankismoak hurrengo urtean. 1976 arte eduki zuten irekita eremu hori. 30 urtetara, 1984ko otsailaren 11an, Herri Batasunaren mitin baten aurka oldartu zen Irunen Espainiako polizia. Urantzu frontoien hauteskunde autonomikoen kanpaina hasierako Gipuzkoako ekitaldi nagusia hastera zihoazela, kulata kolpeka eta gomazko pilotak jaurtiz sartu zen polizia. Koalizioak gogor salatu zuen gertakaria. Euskal Herri langilearen antolakuntzaren aurkako erasoa izan zela salatu eta poliziaren provokaziotzat hartu zuen gertakaria. Azkenik, 1980ko otsailaren 11an, Nelson Mandela askatu zuten Hego Afrikan 27 urtez preso eduki ostean. Apartheidaren aurkako eta Afrikako Kongresu Nazionaleko militantea zen. Aurretik, borroka armatua bultzatu zuen Umkhonto we Sizwe erakundearen buru gisa. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean, otsailaren 13an, Cibibox Condestablen biolontxelo eta piano kontzertua izango da. Un puente hacia la modernidad, arratsaldeko 7:00. Larunbatean, Cibibox Pompelon, Kara, la gurú del pop komedia musikala izango da, Metamorfosis taldearen eskutik, arratsaldeko 6:00. Orain, komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. 7.231tik 886 bakarrik gainditzen dute administrazio bulegoko lehen proba. Lehenengo puntuan, Nafarroan inoiz egin den azterketarik handienean parte hartu dutenen 12,4 dira. Bigarren puntuan, oraindik zehaztu gabeko data batean informatika trebetasunen azterketari aurre egin behar diote. Hirugarren puntuan, 1505 gainditu zuten legegintza azterketa, eta 2023 ahozko, zenbakizko eta ortografia azterketak. Argazki nagusian, ikertzaileek minbiziaren aurkako Espainiako elkartearen finantzaketa jaso dute beren proiektuetarako. Honen titularrean, minbiziari aurre egiteko zientzia gehiago. 3,75 milioi Nafarroako 18 zientzialariren onkologiako proiektuetarako. Horiz, Arga eta Ultzama ibaietako uholdeak kontrolpean daude. Bestetik, Maneix Salsamendik bere jokoetan debuta egin du sprint klasikoan 48. postuarekin. Eskuineko berrietan, batetik, Moncloak etorkizunean haur bakoitzeko 200 euroko hileko laguntza iragarri du. Ondoren, Nafarroak 2025 30 hildakorekin amaitu zuen lan istripuetan. Beherago, gobernuak 200.000 betaurreko pare erosi ditu eklipsea segurtasunez ikusteko. Jarraian, Ibarrola eta bi oinarrizko kidek UPN-eko zerrenda buru izateko sinatu dute. Azpian, Txibitek frogatuta baino gehiago ikusten du belatelanean ez zela ustelkeriarik egon. Azkenik,
Lapurretak behera egin dute Iruñean, baina sexu erasoek gora. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Iruñean, lapurreta bortitzak 40% handitu dira azken urtean. Sexu erasoak jaitsi egin dira, baina bortxaketak gora, 8tik 14. Irudi nagusian, minbiziaren aurkako Espainiako elkarteak finantzatutako ikertzaileak. Honen lerroburua, minbiziaren aurkako bultzada. Espainiako elkarteak 3,8 milioi eman dizkie Nafarroako ikertzaileen proiektuei. Eskuineko berrietan, batetik, Nafarroako automobilgintza industria kezkatuta dago Txinaren bultzadarekin. Jarraian, 886 gainditu zuten administrazio azterketan aurkeztutako 7.231 Ondoren, aita batek semea ahaztu zuen autobus gidari bati eraso egin dio beran. Azkenik, Oskar Txibitek ez ditu argitu zerdanekin izandako bilerak. Goiko berrietan, Nafarroako fauna, bisontearen bizilekua. Bestetik, Manesek hobetzen du bere bigarren joko olimpikoetan. Azkenik, Budimirren lehen ukitua, arma hilgarria. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Makina erremintak 2025 Zapore gazi gozoarekin amaitu zuen, eta 2026an ere urte zaila espero du. Lehenengo puntuan, AFM klusterraren arabera, Hego Euskal Herriko enpresen fakturazioa 5% murriztu zen iaz, eta ohartarazi du eskari zorroa oso ahula dela. Bigarren puntuan, autogintzaren ziurgabetasuna, Txinaren lehia eta Europako ekonomiaren ahultasuna dira sektorearen oztopo nagusiak. Argazki nagusian, Toni Kuña eta Gladys Giraldo kontrapunto kolektiboko kideak, Agustin Zulueta jauregiaren aurrean. Honen titularrean, esklabotzaren arrastoa Euskal Hirietan. Gasteizko Agustin Zulueta jauregia 19. mendeko esklabo trafikoarekin ordaindu zela oroituko dute plaka batekin. Beheko berrian, Hego Euskal Herrian 84 lagun hil ziren lanean iaz, 2024an baino 20 gehiago. Eskuineko berrietan, Belateko prozesu osoa legezkoa izan zela adierazi du Oskar Txibitek. Jarraian, eskuin muturra arroaldian dela, orekari eusteko lanzailean dira EAJ eta EH Bildu Madrilen. Berriro ingo dut. Jarraian, eskuin muturra arroaldian dela, orekari eusteko lanzailean dira EAJ eta EH Bildu Madrilen. Ondoren, Atletik eta Reala, aurrez aurre gaur. Kopako finalera sailkatzeko lehen kolpea nork emango. Azkenik, preso bat hilda Zaballako espetxean. Goiko berrian, Bragi Gudbranson, Barnahus... Goiko berrian, Bragi Gudbranson, Barnahus aurren etxeen sortzaileak dio, sexu abusuen ezaugarrien informazioa gizarteratzeak kontzientzia handiatz... Goiko berrian, Bragi Gudbranson, Barnahus aurren etxeen sortzaileak dio, sexu abusuen ezaugarrien informazioa gizarteratzeak kontzientzia handitzen du. Gara egunkarian, honela dio lerroburu nagusiak. Preso bat hilda Zaballan, arreta medikoa behar izan ondoren. Salaketak atzo jakinarazi zuen Zaballan 35 urteko preso baten heriotza. Ostegunean gertatu zen eta hilden 10. presoa da EAeko gobernuak espetxeen kudeaketa hartu zuenetik. Argazki nagusian, 5 greba oso eta 10 greba partzial kaleratzeen aurka. Tubos Reunidoseko Amurtaseko langilek 5 eguneko greba egingo dute, baita 4 orduko lan etenaldiak ere. 10 egunetan txandakatuz, otsailaren 18tik martxoaren 6 bitartean. Arabako eta Trapagarango lantegian 301 kaleratze barne hartzen dituen langileen murrizketa planaren aurkako jarrera erakusteko. Tartean, lan istripuak. 84 pertsona hil ziren beren lantokietan 2025ean. Ezkerreko berrietan, ibilkirekin ez dago mugarik mendiaz gozatzeko.
Azkenik, polizia Sidenorren sartu da epaileak eskatuta. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Iker Tubia, dantza taldea osasuntsu mantentzen da harrobia zaintzen duelako. Oberena dantza taldeak 85 urte betetzen ditu eta ekimen ugari antolatuko ditu ospatzeko. 1941 frankismo betean, bikoteka egiten ziren dantzak. Oso hurbilekoak zirenak ez baitziren ongi ikusten. Beste mota eta estiloetako dantzak hobesten ziren, eta Oberena elkarteko kideek euskal dantzen taldea osatzea erabaki zuten orduan. Abuztuaren batean hasi ziren prestaketekin eta 2 astetara dantza erakustaldia eskaini zuten Elon. Hasierako 8 gizonez osatuta zegoen. Urte bukaerarako emakumeak batu ziren taldera, eta lehenengo emanaldia eskaini zuten abenduaren 3an, Iruñean. Data esanguratxoa, Oberena dantza taldearen eguna ospatzen baitute urtero. Eskuineko berrietan, goian, La tarta del presidente, 80ko hamarkadako Iraken erretratua. Gontzal Agote La tarta del presidente filmaz mintzatu da, Gontzal Records Irati plazako zinema atalean. Saddam Husseinen Iraken kokatzen den filma da hau, 80ko hamarkadan. Zigorren mende bizirik irauteko egunero borrokan ari den bitartean, Lamiak, 9 urteko neskatoak, bere irudimena erabili behar du, Saddam Hussein presidentearen urtebetetzea ospatzeko derrigorrezko tartaren osagaiak biltzeko. Hori, edo ondorioei aurre egiten beharko die, kartzela edo heriotza. Behean, Jon Bujanda eta Xan Aire, astindu topaketen asmoa euskaldun bezala bizi ditugun korapiloak askatzea da. Iazkoa aberasgarria suertatu zela eta, 2. edizioa martxan jarri dute Karrikiri eta Plazara elkarteek. Astindu topaketak martxoak zehar egingo dira, 4 larunbatez jarraian, eta Jon Sarasua, Jon Emiren Hernandez, Aritz Ibañez eta Rosa Ramos izango dituzte gidari lanetan. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur eguraldiak ez dauka aldatzeko traza handirik, eta giro nahasiak jarraipena izango du. Egunaren 2. zatian hainbat fronte iritsiko dira eta euria egingo du. Baliteke zaparrada trumoitsuak izatea eta txingorra botatzea, bereziki kostaldetik gertu. Arratsaldean, hego-mendebaldeko haizea indartu egingo da barnealdean eta egunaren amaieran mendebal osagaiko haizea oso indartsua izan daiteke itsasertzean. Temperatura nahiko altuekin jarraituko dugu urte sasoi honetarako. Ostegunean, giro haizetsua nagusituko da eta behera egingo du temperaturak. Mendebaldeko haizeak gogor astinduko ditu bazterrak, bereziki kostaldetik gertu, eta egunaren lehenengo zatian. Arratsaldean haizeak indarra galduko du eta gauean hego-mendebaldetik finkatuko da. Euri kontuak alde batera utziko ditugu eta tarteka hodeiak agertuko diren arren, urdingune politak irekiko dira, bereziki goizean. Temperaturak behera egingo du. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat.
Kaixo Mikel, egunon, zer moduz? Egunon, ongi itezu. Bueno, lehenik eta behin, konta eguzu pixka bat nortzeran, nondi zatozen? Bueno, ni Mikel Urabaien naiz, ez? Kasu honetan Paris 665 nator. Paris 665 ezagutzen ez duenarentzako, ez? Bada Iruñan dagoen jantoki solidario bat, hori da partirik ezagunena, baina gero beste gauza batzuk ere egiten ditugu, ez? Gure eginkizun nagusiena bada elikadura duina bermatzea, eta horregatik jantoki bat, baina badugu baita ere biltegi bat, eta bigarren eskuko biden da baita ere janzkera duina bermatzeko, ez? Behar hori duten pertsonentzako. Non kokatzen da jantokia? Jantokia kokatzen da San Lorenzo kalearen 31. zenbakian, Iruñeko alde zaharrean, eta gero biltegia, ez? Biltegia ere badugu, esan bezala. Horretara doaz familiak, jantokira normala de moduan, ez? Eta mundu guztiak ulertzen duen moduan, badoa jendea 3 otordu jasotzera egunean, euro bakarraren truke, eta gero biltegia, igual hain ezaguna ez dena, ez? Arrotxapean dago, Aneliar pasea lekuko 11. zenbakian, eta horra doaz familiak, adingabeak dituzten familiak, elikagaiak jasotzera. Zein da zure eginkizuna Paris 665? Ni komunikazio arduraduna naiz, ez? Eta, hori bada beste lantzen dugun beste alderdi bat, ez? Baita ere komunikazio aldetik, divulgazioa egiten dugu, eta divulgazio horretan oso garrantzitsua da, sentsibilizazio kanpainak, eta baita ere bazkidetza kanpainak, ez? Hau herri ekimenaren bitartez egiten delako, subentzioak oso murritzak dira, eta baita ere autu politiko bat da horrela izatea, eta zentzu horretan garrantzitsua da, ez? Komunikazio aldetik, bai alde batetik gardentasunaren ez, hori landu behar dugulako, eta gero beste alde batetik baita ere, sensibilizazio horrengatik, eta, horretan mugitzen naiz ni. Eta Paris 665 nondik sortzen da, noiz eta ze arrazoiengatik, ze hutsunerekin edo? Paris 665 sortzen da 2009an, berez 2008an izan zen ideia, baina, ireki zituen ateak 2009an, eta, jendeak, orain ja gazteak direnak, ez, askotan hitzaldietan eta nabaritzen dugu desberdintasun hori, askok badakite zergatik sortzen den urte horretan, ez, eta ez da zaila jakitea, 2008ko krisiarengatik, eta beste askok igual ez dakite, edo, bere gurasoei, bere aiton amonei, familian entzun diete, ez. Eta, sortu zen testu inguru horretan, jende askok lana galdu zuelako, kale gorrian geratu zelako, eta hortik sortu zen Iruñean zerbitzu publikoek estaltzen ez zuten estaldura bat emateko, ez? Eta kasu honetan elikaduran ez zegoen horrelako jantokirik, eta orduan Iruñeko biztanle batzuk elkartu ziren eta erabaki zuten martxan jartzea herri ekimen hau, ez? Eta horren bitarte sortu zen Paris 665 jantokia, gero beranduago biltegiak, beranduago bigarren eskuko dendak, eta aldatuz joan da zerbitzua, baina funtsa, ez, elikadura duinarena mantentzen da. Hori galdetu behar nizun, aldatzen jundela esan duzu, gaur egun egoera berdina da? Ez, desberdina da, ez. Nik 4 urte daramatzat, ez, lehenagotik ere ezagutzen nuen, eta egia da urte hauetan, bereziki joera izan dela behar gehiago dagoela, batez ere pandemiaz geroztik, baina lehenagotik zegoen jendeak, ez, kontatzen duena, eta ikusita baita ere artxiboetan, datu historikoak, eta ikusten duguna da lehenago edo sortu zen garaian normalean ez zegoela, zegoen beharra ez, baina gaur egun dagoenaren adina argita garbi ez. Zentzu horretan beharra zuen jendea orokorrean, ez, oroar, naiz eta gero salbuespenak dauden, ez, zen bertako jendea, pertsona helduak, eta igual urte asko zeramatzatenak kalean, edo, aipatu dugun krisi horretaz geroztik, ez, geratu zirenak kalean, igual nahiko helduak zirenak, eta ez zuten lanik lortuko, edo pentsio oso baxua zeukaten, edo, horrelako arazoak, ez. Gaur egun profil hori mantentzen da, baina egia da, murrizketa batzuen garaia eta gero, etorri dela nolabaiteko aukera pertsona horientzako, ez? Adibidez, etxegabeetan argita garbi ikusten da, gaur egun lehenago zegoen profila,
bueno, gutxitu egin dela, ez? Naiz eta geroz eta gehiago bizitzen dugun, eta baita ere kalean dagoen jendeak, ez, zorionez, geroz eta gehiago bizitzen den. Baino, aldiz, etorri zaigu beste profil bat, ez? Baita ere batez ere pertsona migranteak, oso gaztetxoak, etortzen direnak inolako babesi gabe, ez familia, ez inolako loturarik, egiten dutenak ibilbide oso bortitza, eta oso gogorra eta oso luzea. Eta topatzen dituzte ateak itxita 18 urte betetzen dituztenean, ez? Eta 18 urte baino gehiago badituzte, zer esanik ez. Orduan, bueno, profil hori batu zaio, eta gaur egun adibidez, aipatu dudan ez etxegabeena, pues etxeri gabe dagoen jendea, ez? Kalean bizitzen, bada profil hau, inolako babesi gabe, eta ez da etxe gabetze kontu bat, baizik eta etxe bizitzarekin, edo etxe bizitzaren prezioekin zer ikusia duen kontu bat, ez? Claro, bizitza duinari buruz hitz egiten dugunean alderdi asko daude, aipatu duzu elikadura, zuek ere arropa lantzen duzuek, gero badaude etxe bizitza, osasuna, zergatik erabaki zen bere garaian zuen ardatza izatea elikadura? Ez zegoelako Iruñan jantoki sozialik, ez? Kasu honetan, guk askotan bereizten dugu soziala eta solidarioa ez, soziala da igual administrazioak daukan behar baino gehiago ez, derrigortasun baten erantzuna ez, eta gurea da solidarioa hori estaltzera gatozelako ez. Orduan horregatik sortu zen, ez zegoen Iruñan horrelakori, gaur egun badago, Honegin izeneko jantokia, udalarena dena, baina hala eta guztiz ere oso tokiak oso urriak dira, ez dago tokia mundu guztiarentzako eta gainera desberdintasun bat egiten da, ez? Eta da erroldatuak dauden pertsonak bakarrik joan daitezke horra. Orduan, zentzu horretan guk ez dugu inolako bereiztasunik egiten, ez? Mundu guztiari ematen diogu pertsona horrek beharra daukan heinean. Eta nolakoa da Paris 365 jantokiko egunerokoa? Bueno, jende asko etortzen da, esan ditudan baliabideak ditugu ez, baina gero badugu bulegoa, eta bulegoa da lehenengo arreta hori jasotzeko tokia ez, orduan ni normalean bulegoan nago, eta bulegoara etortzen da jende pila laguntza eske, eta noski gure tokiak ere bai mugatuta daude, 60 plaza ditugu jantokian eta 60 despentsan, 60 familientzako, kasu honetan. Eta orduan jende askori esan behar diogu ez dagoela tokirik, ez? Eta hori da gogorrena, eta jende horri informazioa behintzat ematen diogu, azalpenak ematen dizkiogu, ez zer den zerbitzu edo non dauden zerbitzu publikoak eta nola jo haietara gu zerbitzu pribatu bat garela, herri ekimenaren bitartez, badaudela horrelako beste batzuk, nora joan, nora ez, eta gero noski badugu jantokia, jantokia egunerokotasunean, azkenean gure plazak esan dudan bezala mugatuak dira, baina epeetan ez du mugarik, ez? Pertsona bat egon daiteke behar duen denbora guztia. Orduan, denbora horretan jendea errepikatzen denez, ez? Esan genezake kasi oso harreman gertuko eta kasi familiarra dela, ez? Denak ezagutzen gara, eta hori polita da, ez? Naiz eta, egoera zail batengatik den, baina polita da, eta despentsan berdin, ez? Familiak doaz astean behin, eta 3 egun ezberdinetan irekita dago, eta astean behin dagokio familia bakoitzari, eta oso gertuko harremana voluntario, langile eta erabiltzaileen artean, ez? Eta hori da politena askotan sortzen diren harreman horiek baita ere hortik kanpo, ez? Gero luzatzen direnak. Aipatu duzu lehenago, bertaratzen den jendearen profila aldatuz jundela urteetan, gaur egun migranteak izaten dituzela gehien bat, eta askotan entzuten da ere, informazio faltak bazterkeria bultzatzen duela, zuek nabaritzen duzue hori? Bai, argi eta garbi. Guretzako hori sekulako erronka da, igual erronkarik nagusiena orain, zen badaude beste erronka batzuk, ez, eta zer ikusia dute igual egin dezakegun presio politikoarekin, ez? Guk ere hori lantzen dugu, esan nahi dut. Guk badakigu gure baliabidea jaio zela desegiteko asmoz, ez? Baina helburu horretatik oso urrun gaudela. Eta hor gauden pertsona guztiok oso kontziente gara horretaz. Eta hor beti batzen gara aldugun heinean, baita ere
gure lankargak uzten digunaren inean, baina, bueno, beti batzen gara presio horretara beste eragile batzuekin batera, ez? Eta administrazio publikoari esanez guk egiten dugun lana bere gain hartu beharko lukela, eta barez, erroldarekin, baita ere atzerritartasun legearekin, baina gero badago beste gauza bat gure esku dagoena, ez? Eta da, hori egiten ez duten heinean informazioa eman. Zergatik eta nola lortu baliabide batzuk, behintzat bitartean egoerari aurre egiteko eta gure lana egiten jarraitzea, ez? Orduan, bai, informazioa ezinbestekoa eta baita ere gizartean, ez bakarrik erabiltzaileengan, baizik eta gizartearengan kontzientzia sortzea, ez? Zergatik sortzen diren desberdintasun horiek eta nola aurre egin. Informazioari buruz hitz egiten, gaur etorri zera aurkeztera baliabide solidarioen gida bat. Bai. Zer da zehazki? Bueno, baliabide solidarioen gida, ez, hasteko fisikoki hau hemen daukadana da, hau euskarazko alea da, baino beste 5 hizkuntzatan ere egin dugu orain arte eta 3 alfabeto ezberdinetan gainera. Eta, bueno, hau ikusten den moduan, ez, hemen justo hau muestra moduko bat da, baina gero egitan paper normalean egingo dugu eta tolestu halko da, mapa bat bezala. Orduan, hau da, justo orain aipatu dudanez, behar izan hori erantzuteko modu bat, ez, informazio faltari erantzuteko modu bat. Guk ikusten genuen, esan dudan bezala, ez, gure plazak mugatuak direnez eta gure baliabidea ez denez behin-behineko zerbait baizik eta benetan epe batean laguntzeko eta jarraipen bat egiteko eta beste tramite batzuekin laguntzeko baliabide bat, ez, elikadura aitzaki gisartuta. Bestelako informazio bat ere eskaini behar genuela, ez? Eta informazio hori batzutan bada gure baliabideen inguruan informatzea, egoera politikoaz informatzea, ez, eta batzutan baita ere justifikatzea, ez, hortik behar hori ikusten dugu, baina baita ere laguntza ematea eta esatea nora joan daiteken pertsona bat ez baldin badago tokirik Parisen edo ez baldin badago tokirik beste toki batean. Orduan, harremanetan jarri ginen Iruñerriko gure antzeko edo eragile guztiekin, ez, bai instituzionalak, bai igual fundazioak direnak eta bueno, instituzionalizatuagoak daudenak, ez, izan daitekena baita ere Paris 365, eta baita ere oso militanteak direnak, ez, etxebizitza sindikatuak izan daitezkenak eta barez. Orduan, hauekin guztiekin egin dugu gida hau, bakoitzaren datuak jarriz, ez, hemen daukagu, atal ezberdinetan banatuta, behar izanaren arabera, eta horri esker, nahi dugu masiboki banatu eta toki guztietan egon dadin, beharra duen pertsonak har dezan eta jakin dezan nora joan behar den segun eta ze behar daukan, ez? Bakarrik lehenengo arreta eskaintzen duten tokiak eta kontaktuak jarri ditugu eta horrela ez dugu jendea mareatzen, ez? Zen askotan ikusten genuen, jendea toki batetik bestera bidaltzen genuela eta bueno, azkenean hori zen ekidin nahi genuena honekin. Bueno, ikusten dutenez, zerrenda nahiko luzea da, alde batetik hori seinale ona izango da, beste alde batetik ere bai, lan mardula izango da. Bai, hori da, seinale ona, elkartasun pilo bat dagolako gure inguruan, ez? 31 entitate jaso ditugu oraingoz, eta ziurrenik gehiago batuz joango dira, zen berritzeko konpromiso hartu dugu Paris 365, eta gero aparte, horietaz aparte, baita ere gizarte zerbitzu publikoak jaso ditugu, ez? Zen horiek arreta zuzena bakarrik eskaintzen dutenak, ez? Besteak ez. Orduan, bai, alde batetik, albiste ona hainbeste laguntzeko hainbeste entitate ezberdin egotea, baina albiste txarra ez, zen horiek egoteak esan nahi du, beharra handia dagola, eta udalek, Nafarroako gobernuak ez dutela egin beharko luketen lan hori, ez. Eta zer moduzkoa izan da elkarlana elkarte hauekin? Oso ona, Parisen oso harreman onak ditugu gainerako entitateekin, hori, mota guztietakoak, ez? Igual komunitariotik hasita eta gehiago harreman instituzionaletara, ez?
eta oso ona izan da orokorrean, eta harrera ona izan du iniziatiba honek, ez? Guk azkenean egin duguna da kontrastatu beraiekin datu batzuk, eta baita ere kontrastatu nahi zuten hemen agertu, ez? Igual askorentzako baita ere konpromiso bat izan daiteke, esan nahi dut. Azkenean batzuk txikiak dira, eta hemendik aurrera igual jaso dezaketen eskaera maila handitu daiteke, ez? Eta igual lankarga handia dute momentu hontan, ez? Baina oso erantzun ona jaso dugu, eta orain espero dugu zabaltzea ahalik eta gehien, ez? Hori da hurrengo urratsa. Lan handia izango zen hau egitea, eta lan handia izango zen ere bai, hizkuntza ezberdinetan egitea, aipatu duzun bezala lehen. Zergatik sentitzen zenuten behar hori hizkuntza ezberdinetan sortzeko gida hau? Bai, mundu guztia dagolako galduta, pobrezia egora batean, ez? Lana galduta edo izan daiteke edozein motatako egoera, baina bereziki galduta dauden pertsonak dira pertsona migranteak, hona datozenak, eta hoien artean baita ere bereziki hizkuntza menperatzen ez dutenak, ez? Orduan, horregatik egin dugu 6 hizkuntza ezberdinetan, orain buruz esaten dituan, gaztelera eta euskara noski, eta gero ingelesa, frantsesa, arabiera, eta kasu honetan egin dugu tamaziga, ez? Guk bereak esaten ditugu, baina haien buruari amazig esaten diote. Hauen hizkuntzan ere bai, ez? Zergatik hizkuntza hauetan, ahal izan dugulako, esan nahi dut. Azkenean pertsona bolondresek itzuli dute, eta hoien bidez egin ahal izan dugu, ez? Ziurrenik hizkuntza gehiagotan egingo dugu, alemanieran adibidez egingo dugu, eta italieran ere bai, eta etorriko dira gehiago, ez? Europako ekialdeko hizkuntzak ere beharko ditugu, zen azkenean Euskal Herrira jende eta Iruña Herrira kasu honetan toki askotako jendea dator, beharra duelako eta hemen topatzen dutelako nolabaiteko elkartasun sarea, ez? Eta hau da horren islada. Orduan behar dugu hizkuntza ahalik eta gehienetan itzuli. Noski, hau dator pertsona horien harrera prozesua errazte aldera. Nola errazten die? Errazten die, hori ez direlako joaten ate joka toki batetik bestera eta guztiak itxita topatu, ez? Orain arte hori gertatzen zen askotan, baina hemen bakarrik jarri ditugunez lehenengo harrera zuzena ematen duten tokiak, igual topa dezaketen onbaiten esatea ez dagoela tokirik, ez? Baina zoritxarrez hori ikusten dugu Iruñeko udalak asko egiten duela, dinamika horretan sartu da. Zuzenean ez dago tokirik eta orduan atea itxita uzten dut, ez? Zerbitzu publiko askotan. Eta hori urrunetik etorri den pertsona batentzako bereziki oso frustrantea da. Errolda lortzeko askotan pertsona horiek egon daitezke igual azpietxe bizitza batetan bizitzen eta berez egon beharko lukete erroldatuak eta ez dute lortzen erroldarik eta berez ez dute eskubiderik, mamuak balira bezala ibiltzen dira toki batetik bestera, ez? Eta hori errazteko, bai, honek balio du, behintzat ematen diozu erantzun bat, igual batzutan simbolikoa izan daiteke, zenbait deituta toki gehienetan ez dago tokirik, ez? Baina batean batetan egongo da, zure beharraren arabera jakingo duzu nora deitu, eta estres gehigarririk ez diozu sortuko pertsona horri, ez? Eta baita ere tratu duin bat, ez? Ez topatzea atea itxita ez dagolako tokirik, hori da erantzunkizun minimo bat, batez ere administrazio publikoarentzako, gaur egun ez da errespetatzen, eta guk behintzat uste dut elkarte pribatu eta militanteok bai errespetatzen dugula parte hori, ez? Orduan, horretarako ere garrantzitsua da tratu duin eta berdintasunezko tratu bat edukitzeko. Okerrez banago, gida hau aurkeztu berri dezue, Paris 365 jantokian. Zergatik aurkeztu dezue bertan? Agian beste lekuren batean egiteko aukera izan da ere? Aurkeztu dugu bertan, azkenean iniziatiba baitare Paris 365 jaio delako, ez? Ez bakarrik langileon partetik edo baizik eta baitare voluntarioen arazo bat zelako, ez? Aspalditik esan dugu Parisen badugula arazo bat eta dela hori. Atenditu dezakeguna, baino jende gehiago dagoela behar horretan,
eta horregatik voluntarioak eskatuta zeuden, etengabe esan behar zuten, azkenean lehenengo arreta askotan voluntarioek egiten dute bulegoan, eta askotan haiek esan behar diote pertsona bati ez dagoela tokirik egun bat, urrengoa edo aste bat eta urrengoa eta hilabeteak horrela, alde batetik jendea ez delako ateratzen jantokitik, beharra izaten jarraitzen duelako, prozesuak geroz eta luzeagoak dira. Hau da, dimentsio askoz ere sakonagoa dauka pobreziak eta dimentsio askoz ere zabalagoa, jende gehiagok behar du hortik kanpo baita ere Paris Hiru Sei Bosten sartu. Orduan, iruditzen zitzaigun baita ere gure voluntarioentzako zela esanguratsua Paris Hiru Sei Bosten egitea, baita ere Paris Hiru Sei Bostetik ekimen hau bultzatzea, haiekin kontatu dugu hau diseinatzeko, eta gero baita ere balioan jartzeko zer egiten dugun Parisen eta ze behar ditugun, momentu honetan horrelako proiektuak finantzatzeko guk ere eskasia daukagu, zentzu askotan, baina batez ere ekonomikoki eta deialdi bat ere egin nahi genuen, zentzu horretan. Gida honekin edo proiektu honekin edo zuek eguneroko lanarekin zemezu bidali nahi diozuek gizarteari edo instituzio publikoei? Alde batetik islatu nahi dugu ze behar dagoen eta ze erantzun dagoen herri ekimen mailan eta ze erantzun gutxi dagoen politika mailan, politika instituzional mailan. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, edo igual zerikusia dauka lehenengo alderdi honekin, eta da, ze puntutaraino arreta duina balioan jartzen dugu hori, alderdi igual gehiago militantean, eta ze gutxi instituzionalean, oso burokratikoa da dena eta burokratizatze horretan askotan gertatzen da, esan dudana, atea ez dugu tokirik, orduan atea ixten dugu, ez dugu azalpenik ematen, eta ematen du pertsonak badirela besterik gabe zenbakiak, eta hori ikusten ari gara, bereziki pertsona zaurgarrienekin, eta da atentzio gehiena behar duten pertsonak, orduan hori da beste mezu garrantzitsu bat, ze puntutaraino duintasuna gutxietsi dugun eta behar dugu berri zentroan jarri, hori. Gida honetan, biltzen dituzue erakunde edo elkarte askoren baliabideak, ze garrantzi dauka sare lanak bazterkeriari aurre egiteko? Erabatekoa, zen begira hemen justo 6 esparru ezberdinetan banatu ditugu oinarrizko behar izanak, Orduan, 6 esparru ezberdinetan banatu ditugu, zen ez dago entitate bat denak bere gain hartzen dituena, Gero badaude sareak, nosketa, baina azkenean pertsona bat nonbaiten voluntariotza edo egiten dagoenean, azkenean estaltzen du behar izan bat, Eta ezinbestekoa da, zuk estaltzen ez dituzun behar izan horiekin kontaktua izatea, laguntzen ari zaren pertsona hori harremanetan jartzeko, Hemen adibidez funtsezkoa da guk etxe bizitzaren kontua ez dugu zuzenean estaltzen, Baina funtsezkoa da, gurean baditugu pertsona pila, duela gutxi hartu genituen datuak eta ehuneko jantokiara joaten zen, 48 bazegoen kale egoeran. Jende pila da hori, eta hori bada bakarrik hartuta horrela lagin txiki bat, Iruña herrian dagoena kontutan hartuta. Orduan, pertsona horiek daukaten arazoa ez da antzinan zegoen etxegabetasunarena, igual ja zela zerbait kasi kronifikatua, eta harreman pilo bat zeukan konsumoekin edo bestelako arazoekin, Gaur egun da etxe bizitza kontu bat, eta horretarako behar ditugu sindikatuak, presioa egiteko, eta hori da arazo nagusienetako bat. Orduan, ezinbestekoa da harremanetan egotea eta hori, presioa guztiek batera egitea. Aipatu duzu, behin baino gehiagotan administrazioak ez duela egiten nahikoa. Zer egin beharko luke orain lehenengo pauso bezala administrazioak aurrera jarraitzeko? Lehenetxi pertsona zaurgarrienen beharrak estaltzea. Hori da, besterik gabe nik uste dut horretan zentratu beharko litzatekeela politika, Oparotasun garaietan eta pobrezia ez dagoenean igual lehenetxi daitezke beste gauza batzuk, Baina
momentu honetan hori da erronkarik nagusiena, eta gero badago beste erronka bat, esango nuke, eta bada baita ere haiek sare lanean lan egitea, ez? Duela gutxi pasaden astean gonbidatu gintuzten parlamentura, zen, bueno, bazegoen hor, nola da, elegite bat etxegabetasunaren inguruan, justo, ez? Eta besterik gabe eskatzen zena zen alderdi guztiak Iruñerria mailan egitea mai bat, ez? Alderdi eta instituzio guztiak, bai, mankomunitatea, udalak eta Nafarroko gobernua noski. Eta horretan sartzea etxebizitza departamentua baita ere, ez? Ez bakarrik politika soziales, baizik eta baita ere etxebizitza zen badaude arazo batzuk, hori interdepartamentalak direnak eta interinstituzionalak, ez? Eta azkenean ez zen atera, ez? Oso simplea zen, baina ez zen atera, zergatik eta badagolako Iruñan EH Bildu eta beste alderdi batzuei interesatzen zaie horrekin justo horrekin egitea kontra, ez? Orduan, arazo daukanez Iruñeko udalak, Iruñeko udalak ez du alduen guztia egiten eta besteek errua botatzen diote. Eta aldi berean Iruñeko udalak pasatzen dio pilota Nafarroko gobernuari, ez? Eta alderantziz. Eta horrela da, ez? PSN kontra bota zuen, bozka egin zuen, eta horrela funtzionatzen du honek, ez? Bestela PSNek alde bozkatzen badu, jarri behar da hor baita ere gaiaren gainean, eta hartu behar du eskumena baita ere etxebizitzaren gainean, eta pobreziaren gainean, ez? Zeharka, orduan, ezezkoa bozkatzen dugu, bertan bera geratzen da, eta jarraitu beharko dugu berriz entitateetatik presioa egiten beste bide batzuetatik. Egoera honen aurrean, zein da gizarteak eduki beharko lukeen jarrera utopiko bat edo? Ez dakit, zen galdera zaila da, baina batez ere hori, igual ez dagokio bakarrik gizarteari, ez? Baina gure helburua edo izan beharko litzateke hori, pobreziarekin amaitzea, ez? Eta berdintasunean bizi ahal izatea. Mundu guztiak behar izan minimoak estalita izatea eta berdintasunean oinarritutako politikak egitea, ez? Ez gaur egun ikusten ditugun politika kapitalistak, baizik eta beste ikuspuntu batetik. Gida hau, nork erabili dezake? Soilik da bazterkeria egoeran edo kale egoeran dauden pertsonek erabilgarri aurkitu dezaketen zerbait? Bai. Soilik, barkatu, erabil dezakete haiek, baina edozeinentzako, ez? Erabilgarri dago. Hau da, bereziki pentsatu dugu pertsona hoiengan, baina baita ere, lehenago esan dudan moduan, ez? Ideia dator, zen gure voluntarioek ez esan behar zuten etengabe, eta haientzako ere bazen ezin egon bat, ez? Sartu naiz nonbaiten voluntariotza egiteko eta egitan gizarteak daukan behar bati aurre egiteko, eta nago etengabe esaten ez daukagula tokirik, ez? Eta hori oso gogorra da, oso bortitza da. Orduan, pertsona hoientzako ere bada lasaitasuna ematen duen zerbait, ez? Behintzat, ematen aldizut informazioa gutxienez, eta orokorrean nik uste dut baita ere gizartearentzako, kausa batekin inplikatu nahi baduzu, hemen badituzu aukera pila, ez? Eta zentzu horretan bada oso erabilgarria, ez? Erronka da orain ahalik eta gehien zabaltzea masiboki, mundu guztiak jakin dezan, hau duela eskuragarri, ez? Eta bakoitzak bere egoeratik ikustea nola lagun diezaioken. Hori galdetu behar nizun, herritar arrunt batek nola lagundu dezake? Herritar arrunt batek topatzen badu pertsona bat, ez? Behar bat duena, behar konkretu bat eta laguntza behar duena, jo dezala gida hontara, ez? Eta hor ikus dezake nork estaltzen duen behar hori. Eta gero noski esango nuke, ez? Bakoitzak alduen heinean garrantzitsua dela baita ere, ez? Inplikatzea hemen dagoen zerbaitekin eta horretan laguntzea, ez? Bukatzeko pare bat galdera botako dizkizut.
Zuretzako pertsonalki, zer esan nahi du horrelako pertsona bati, kalean bizi den pertsona bati, bazterkeria egoeran bizi den pertsona bati, informazioa ematea eta orientazioa ematea, zer esan nahi du zuretzako? Esan nahi du berdintasunez tratatzea pertsona hura, ez? Lehenago esan dut hori berdintasunean oinarritu beharko litekela politika, eta uste dut berdintasunean oinarritu behar direla baita ere norbanakoen arteko harremanak, ez? Eta kasu hauetan pertsona bat egoera esan genezake ezakit, egoera lasai batean dagoenean eta pertsona bat pobrezia egoera batean dagoenean oso puntu ezberdinetan daude, ez? Eta garrantzitsua da berdintasuneko tratu horrek berdintzen dituelako egoera horiek behintzat bion arteko harremanean, ez? Orduan, bai, hori. Aurretik aipatu duzu Paris 365 ekimena beste ekimen batzuk bezala desagertzeko sortu zela. Nola ikusten duzu egoera hori? Erreala ikusten duzu hori gertatu daitekeela? Ez, argita garbi, epe laburrera behintzate ez, epe luzera ez dakigu, baina momentu hontan oso zaila ikusten dugu. Segun eta Parisek azkenean 18 urteko bilakaera izan du eta ibilbide horretan ziurrenik egon dira puntu batzuk non igual galdetzen zenion hor zebilen pertsona bati eta igual baikorragoa zen, ez? Baina momentu hontan ikusten dugunagatik oso urrun ikusten dugu xede hori, ez? Bai egun daukagun egoeragatik, ez? Pobreziaren orokortzeagatik eta baita ere eskuin muturretik jasotzen ari garen diskurtsoen zabalpenaren gatik ere bai. Osea, mediatikoki baita ere ez gara oso baikorrak momentu hontan. Mil esker etortzeagatik, Mikel, mil esker gure etortzeagatik. Ez dakit, aipatzeko beste zeo zer daukazun bukatu aurretikan. Bukatu baino lehenago eta eskerrak ematekoa probestuko dut baita ere. Baita ere atzerritartasun legearen harira, ez, orain jende asko eta gu ere ez urduritu gara gertatuko denagatik, ez, eta iragarri dute legea edo legearen salbuespena, ez, jende askoren erregularizazioa ahalbidetuko duena, oso albiste ona da, behintzat testuinguru txar honetan, ez, albiste on bat. Baina uste dut ez dugula galdu behar fokua, ez, eta zentratu behar dugula esatean lege hori berez salbuespena egiteko, ez, sortu den jatorrizko lege hori bertan bera utzi beharko genukela eta horretarako indarrak batzeko momentu esanguratsua dela oraingoa. Mil esker eta espero dugu dena ondo jutea, gida honek askorako boli itzatea eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.